A ber, Maider, zuk Asperger sindromea duzu. Bai. Eta jende askok ez du jakingo, baina gauza Asperger izateak edo sindrome hori izateak zure bizitza baldintzatzen du. Bai. Nola? Batezbe, nire kasuen batezbe arazo handixek dauket gentiekin sozializetako eta orokorrien sozialak diren gauzak itxeko, bestalde hipersensibilidade sentsoriala dauket, beste modu batera hautemate ditut gauzak, baina aldi berien, Aurelien aipatu zuen moruen, beste gaitasun batzuk dauzket, ero beste pertsona batzuk ez dauzkien gauza batzuk, orduen gauza batzuk abantaiak die eta beste batzuk desabantaiak, baina noski mundu ez da inguruko pertsonen dako enge, orduen saiaik jat gauzatzuk aurrera atatik. Maiderrek esan duena, zenolako lerroburua. Mundua ez dago, nire bezalako pertsona batentzat eginda. Hori da sentitzen duzuna. Hori da bizi duzuna, ez da, Maider? Bai. Baina dena den esan duzu abantailak. Abantailak zentzu. Ze hor mitoak ere badira. Bai. Ez dakit zenolako abantailak ditu Asperger sindroma izateak. Adibidez, mordo bat kontzentretan gara gauza bat ikie gure dauenien, ero gure interesetan mordo bat gaketan gara hor zentraute, eta horrek lagundu iten duzku gauzak aurrera taten,